11 lagun epaitu dituzte Baionako auzitegian 2022ko uztailaren 23ko blokatze egunan autopista blokatu izanagatik. Zehazki Jakes Esnal eta Jon Parot presoen baldintzapeko askatasuna galde egiteko antolaturiko mobilizazio masiboa izan zen Ipar Euskal Herrian. Prokuradoreak 950 euroko isunak eskatu ditu eta akusatuen abokatuak errugabetzea. Martxoaren 9an jakinen da epaia arratsaldeone ikusentzuleok jendetza batu zen auzitegiaren aitzinean berehala kontatuko dizkizuegu auziaren nondik norakoak. Asteragoaz. Hamaika bakegile epaitu dituzte Baionan 2022ko uztailaren 23ko blokatze egunan autopista oztopatu izanagatik. Ogoitarazi auzitegi hori egindako egun hori erabat zilegia zela, lugalde oso baten determinazioaren adierazle izan dela eta gainera ekarri duena Jon eta Jakesen baldintzapeko askatasuna eskuratzearena, orain arte animaleko blokeoa ginuelakotz auzitegian, baina oroak frantses estatuak ez dituelakoz bere ardurak hartu bake prozesu horrekiko. Prokuradoreak 950 euro gibelapenarekin galdegin die, alegia datozen 5 urteetan deliturik egiten ez badute, ez dute deus ordaindu beharko. Defentsak baina 11 militanteen errugabetzea galdegin du. Guk argiki galdetu duguna da epaituak ez kondenatuak izatea, estimatzen baitugu 2022ko uztailaren 23an egin duten ekintza pazifikoa eta publikoa haien adierazpen eta elkartzeko askatasunaren baitan kokatzen zela eta beraz edozein zigor neurri gehiegizkoa izango litzatekeela kontestu horretan. Baiona eta Hendai artean autobidera oinez sartzea, objektuak jartzea, zirkulazio oztopatzea eta manifestazio debekatu batean parte hartzea egozten diete 11 auzipetuei. Egindakoa onartu eta zilegitasuna defendatu dute hauek. Eztabaida orokor batean kokatzen zela, hau da nahi izan dute Euskal Herriko konponketa prozesuaren inguruko isilunea salatu eta bereziki Jakes Esnal eta Jon Paroten kasua salatu. Azkenan lortu dugu beraien askapena, beraz beraiek ere zentzu batean zilegitasun bat ematen dute gure ekintzari. Eta orain gu kondenatzea horrentzat, beti erakusten du horien jajera kontra esankoja, alde batetik bai, alde batetik ez, eta azkenan blokeo bat eramaiten Euskal Herriko gatazkaren inguruan. Akizen bezala Jangene Etxegarai elkargoko presidenteak lekuko gisa deklaratu du baita Daniel Olzomendi turismo arduradunak testu ingurua eskainiz. Erabakia martxoaren 9an emanen dute jakitera. Errukbian, Euskariensek Euskal Herri osoko jokalariak zituen selekzioak aurrera begira dituen asmo eta helburuen berri eman du Baionan. Kirolaren garapena. Ez dezagun ahaztu kirol proiektu bat dela. Haratago doana. Baina lehendabizi kirol proiektua da. Eta hori ezin dugu burutik heldu. Eta gainera, honek egingo du bereziki hegoaldeko maila ere hobetzea. Baina kasu honetan ere, izango da ere ekonomia, sustatzea. 3 kasosatuta. Eta horrek duen balioa, indartsuago, sendoago erakusteko mundura, ez dut uste bestelako proiektu asko dagoenik gure inguru gertuan. 1987an sortu zen Euskarians, Euskal Herri osoko, ego zein ipar, errukbi jokalariak biltzen dituen selekzioa da. Borrokatzen gira gure lantegietan, gure elkarteetan, gure proiektuetan orokorki, lurraldea goraipatzeko, altxatzeko eta Euskariantzeko proiektua hildo horretatik doa. Erakusten ari zareten eredu hau, gustatuko litzaidake gainontzeko bestelako kirol batzuetan ere erakustea. Maiatzaren 31an Donostiako mini estadioan England Countiessen aurka jokatuko dutela iragarri dute. 15ko errukbian lehiatuko dira. Era berean, 7ko errukbiari beste bultzada bat emateko asmoa dute eta hurrengo urtean, udaberrian Euskarians 7 txapelketa antolatu dute
gizonezko zein emakumezkoen mailan. Goazen telesaila amaierara iritsi da. Azken kapitulua jada ikusi dute Donibane Lohitzunera atzo hurbildu ziren gazteek. Urtero legez azken kapituluaren aurreestrenaldia egin ohi da iparraldean herri urratsen alde. Eta aurten 40. edizioa ospatuko den honetan beste behin sarrera guztiak agortuta egin dute telesaileko aktoreekin topaketa kapituluaren ostean. Joanes Etxebest Saratarra tartean aktoreekin hitz egiteko aukera izan zuten hurbildu zirenek. Gaur gauean izanen da 9. denboraldiaren azken kapitulua. Ikus-entzuleok ostirala iritsi da eta beraz asteburuko planak proposatuko dizkizuegu, baina gaurtik hasita gaur gauean, Aitor, kontzertu batera gonbidatuko gaituzu, ezta? Bai, barruan egoteko giro hobea dago eta gaur arratsaldeko 8:30 Baionako Luna Negran Thierry Bizkarik bakarka kontzertua eskainiko du. Gogoratu Anauztarra 1000 taldetan ibilia dela, baina 2018tik bakarka ari da. Orduan plazaratu baitzuen bere lehen diska bakarka. Manez ez izenarekin, Manez eta Kobreak izena zuen diskoak, 2020an berriz Muda izeneko bere bigarren lana plazaratu zuen, hau bai bere izenarekin eta askoz ere lan pertsonalagoak, gai sakonagoak eta hor halako biluzte bat egin zuen. Gaur entzungai izango ditugu kontzertu horiek, baina esan Thierry Bizkari 1000 taldetan ibidera, esan dugun bezala, Bos Gehiago, Txixap, Bolbora, Egalka, baina segurazki ezagunena 2009an Pascal Lindorekin sortu zuen Kalakan taldeagatik egin zen, esan bezala 2018tik bakarkari da eta gaur gauean berentzuteko aukera izango dugu Luna Negran, 5 euro eta 18 euro artean sarrerak, baina gaur epelean egoteko eta musikaz gozatzeko egun ederra nerea. Noski, eta Baionan jarraituko dugu, kasu honetan beste musika estilo batera joko dugu, Bidaia mugaz gaindiko proiektu bat zer da zehazki hau Jurre? Bai, patuko dizuet esan duzun bezala Bidaia kontzertua, Bidaia mugaz gaindiko kontzertua da, batez ere kantari eta musikari asko bildu direlako mugaz gaindikoak, eta bihar azken emanaldia izango da Loga Gelan. 200 musikari eta kantari elkartu dira Bidaia mugaz gaindiko egitasmo honetan. Kontzertu berezi honen bidez azkenean Euskal Herriko historia kontatuko dute 10 piezen bidez. Jone Zugarramordik zuzentzen duen kontzertu berezi honetan Lesaka, Hendaia, Angelu, Hondarribia eta Kanboko musikari talek parte hartzen dute. Jakimar da jadanik 2 kontzertu eskaini dituzela, lehenengoa iragantzen Hendaian eta bigarrena Hondarribin eta azkena bihar iraganen da hementxe bertan Baionan. Mila esker Jurre eta kantuz jarraituko dugu. Bihar izanen da Santagate bezpera kopla kantatzeko eguna eta urtero legez Miarritzen Arroka elkarteak antolatuta kantatzera aterako dira. Aurten larunbatarekin egokitu da eguna eta horregatik Biarritzeko eskoletako haurrak jada atera dira Santagate ospatzera, 150 ikasle inguru, Arrokakoekin errepikak egin ostean eta bertsularien lagunak elkartearekin ere bertsoak prestatu ostean, iriko hainbat txokotatik pasaz aritu dira, herriko etxera ere iritsi ziren hauzapezak Maider Arostegik harrera egin zien eta beste hitzordua beraz bihar Santagate bezpera egunarekin 11 herrietatik oren bat bitartean merkatu inguruan eta ostean Kleber plazan arituko dira arratsaldeko 4etan eta ikusentzuleok Santagate eguneko koplekin amaituko dugu gaurkoan. Asteburu ona pasa.